Kaixo ta gabon ikusentzule, aurrez aurre zaitugunan, urdanetatik doa zuretzat, gaurko saioan jarduna. Leku zoragarria bezain maitagarria, askorentzako kutxuna. Aia da baina zerbait badauka, aiatik bere izten duna. Aia da baina zerbait badauka, aiatik bere izten duna. Hostia, hor datorren mirendata. Honek kotxeko karrenta esateatzeatik eozin gauzak itxeko kapasa da. Egunon! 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 Ze? Zelean testa? Betxu? Etzak kejatuko, Nola kejauko naiz ba? Zestotik hori atorri altzea? Ez, aldapa gora nebilela, hemen Agustin da ikatz topatu jut. Oino, Agustin urteskotako, Bai, hau Mikel. Hoi da? Da, beha ikatz. Ikatz? Azan dira ikatz? Ikatz, beltza delako, zer izango ba. Ni pesan, olentzerok igual erreal, okarriz bula, eta ikatz. Eskotan ekarrizu, Bastantetan. Betxe merkoto? Pentsatze bat, programetxo kitxon, ala. Eskerrik asko, Agustin. Bueno, ba. Gero, Agustin, segi ondo. Aio, agur ikatz. Aio, bai. Politxa, Bai, politxa, zu kaja sorpresaz bat zea, Aurrekoan sorpresan ere bizilagunak hartuzuna. Ze bizilagunak? Ai, ama. Bani joa horre, etxea jau, eskaileretan gora. Bai. Eta, derrepente jau nintzen da, irikitzen hasi, atia, zerrez. Giltzakin? Giltzakin. Ta? Zezan, giltzak aldau balditu, etxekoa zerradura aldau dieo. Eso. Zezan, berriz. 5 minutu hola, Berriz, raka. Berriz. Giltza danakin. Eta derrepente, eskaileretatik gora, ertzaintza. Zertzaintza? Zertzabiltza? Ta? Hau ez da zure etxia. Ke? Nola ez da zure etxia? Zotzen nazio betxentan, ozen. Pixu bagora, junditzala? No, fastid. Irugarren egon berrien, laugarren, Pixu bagora. Azkenian ze, jale bat denuntzia, oze? Denuntzia ez, barkamen azkaune joan, Ariana, eta bukau genuen dano kafe bat hartzen. Ertzain da guzti. Ertzain da guzti? Bueno, ez da bizki. Japien, esaten da Japien, nahiko Japien. Bai. Ja pixka zu ezaltzen nahi naiz. Bai, ni zu falta zait. Ezaltzia? Bai, ez dizkiazu gauzazko kontatzen. Bueno, ni pixana kontatzen izkizut. Ni manila daka pixka bat, lehenengo alditan beti gauzak gaizki ateratzen zaizkit. Nola? Bai, adibidez, lehenengo musua. Ni lehenengo musua oso gaizki pasan nun. Hene bezala, ze politia dan, romantizismo eta mierda guzti joi, eta nik oso gaizki pasan nun. Baina hori hori dela espaldi izango zen bardu? Bueno, tampoco te crees. Ez da urtia esango, Berrogei batekin. Bai, hemen batzuk oso azkarrak dira, eta beste batzuk gure ritmoak, gure biorritmoak dauzkal. Bueno, lehenengo musua tokatzen zeiten matia, baina ni kontutan nuki behar da, alergikoa naizela. Alergia eta udaberrin da udazkenian, nik hemen tabikietan tapaten izaten. Hori egiten da. Eta arnaza ezin eta zurretik hartu. Eta musuka initzala, musu Luzia. Luzia? Gua guztua zeon, nire bai, eta aguantatzen, eta remire musu erdin, fundido a negro. Zapla, lurrea. Ero? Lehenua zaltzako duratzen, arrazega bereatzen aizara. Horretik izan, musu ematia hola banimal, nina joen zea, guain arte bezala zeakin, revistakin da, hortxe utzeko. Bai, utzi bai, jarriko. Kontuz musukin, kontuz musukin. Kontuz. Bueno, vale. A lo que íbamos, Es que zora ingo nahi zuen. Bai, bueno, zogatu, hor noa guaz. Gaude, urdanetan. Aiako, Auzua, Gipuzkoan. hori bai. Zarautzetik jo berda. Aiatik ez.
Ni aiatik etorri naiz. Claro, nahi Bilabona, astea zu, geho Andres Arrateko, Bordaz Arrateko naiz, zea, hotxe pagotako zea ondo guztia, eta honea, claro, niko goizeko ordu ditan, eta naiz. Hori zetorri altzea? Claro, goizeko ordu ditan, frontualakin, da ikusi izkinak, zea guntzak, autik eta motxuelo, eta holako zainu zarrak, eta bueno, urdan eta ordun, ez da? Guazen ba, Jose? Guazen ba, bai, guazen ba. Ero gabe? Bai, kontuz, hemen zatorzuloak eta pasai. Bai, lehenu, neska bat itotzen hasi da, eta kakapila jarra zapaldu du. Sortu namaten dut. Bai, nahi zean eman zian, belauntzan. Gabon Urdaneta! Ongi etorri zuen herrira! Bueno, miren, erregina paren, karro zanda, etzak jatuko? Ze uste zenun ba? Hemen Urdanetan kategoria do? Hombre, ikusi, Eskerrik asko, Agustin, kartzeatik. Bueno, miren, ba, nik erregalo txiki bat egarrizut. Nei? Bai. Zibuzio? Bai. Hola, torri leik, Zu etxako mukoa, zea. Hombre, ba, etxeako muko regalua da ikustan. Pisu ez ekibokatzeko berriz, irugarrana B, hemen dakazu. Labero politaskua. Ba, hau ez edak utzi hemen? Bueno, ez dugu esan nun bizi zen, así que hoi, ja, bakizu, rekordatu. Bueno, rekordenguet. Hoi da. Ba, nik pari bat ekarri izu pasuri. Ez dakila izango. Bai, alaxe da? Iba, Dios, ze detalle, buen eskak eze detalle. Hola, bai. Adiós. Ahí ba, iriki. Zer da, satisfaierra, o zer? Irik zazu. Adiós. Prau. Antiejo, danak. Bai. Adiós. Hola, tío. Bueno, miren, hau zertako da. Hori zertako izango ba. Hurrena, muixu emateakoan arnaz hartzeko. Haizu, pelikulan bezala esatia bado, adinagatik, ni zure aita izan naiteke. Bai. Bueno, earki osekin ateta, goazen Urdaneta hobeto zeo ezautzea. Gabon! Ni bezalako kotxe txiki bat. Kaixo. Kaixo. Zemoz. Kaixo. Kaixo. Bueno, ni miren. Ni Josemai. Apa, Josemai, zemoz. Ondo. altzea. Ondo. Aizu, gauza bat. Balakizu zen gustau zaiten pilua. Zure kotxia? Bai. Kotxe txiki-txikila. Bai, ze, kotxea txikila dordi hau. Ni bezala, txiki-txikila, poli-polila. Etxu? Asko gustau zait. Bai. Nik eola kotxe bat ekartzeko. Balakizu ze Mateun. Arrautza bat. Bai, txikila, arrautzatxo bat. Kotxa. Hemen gualtzea, Josemari. Bai, mengo naiz. Urdanetakoa. Bizio zuan. Basarri jaioat, hortxe bizi. Hortxe bizi. Hortz jaiot hor bizi. Eta zemat urte? 28. 28? Laizte inber behetzi. Eta kotxian? Kotxian. Gaizki. Gaizki? Primeran? Josemari, eta kotxian nondik ibiltzea, hemendik Urdanetatik o? Ba, Urdanetatik, hemendik Urdanetatik, zautzare bai. Zarautzare geiztatzea? Hombre, bertan da, o? Ba, zautz bertan da. Hemen gubilo bakarri gaudela. Bai. Zaila zuek ja. Noiz bait, gehau altzaitue kotxian, kontroliano. Ez. Ta, trukua zein da? Dezordutan ez ibiltzen? Dezordutan ez ibiltzen. Hau da konsejoa da nontzako. Dezordutan ez ibili, hola, kontroletan ez zaituzte gelituko. Hoi ba. Oso hori. Velozidadiak ez erikusi jaukiko. Honek zenbat hartzau beti gora? Zauztik gora, 300 hortxe ibiltzea. 300 kilometro por hora? Bai. Ez da izango, 30-40 por hora. Bai, hori bai, 30-40. Hori bai, 30-40. 30-40. Oi. Oi. 30-40. Poliki bili, Frenua nundan bakizu ez da? Ben, gatu nintzen zen, frenu igabe, zautzeko zean, karrete generalen. Karretera generalian? Bai. Frenoi gabe? Frenu igabe, hankak txatu nion da bate frenu. Da, ondo gatu nun, nola gatu nun. Ai, ama. Eskufrenu egin da. Eskufrenu erabilitzen nun? Tira. Tira? Tira. Eskufrenua tira. Frenu gabe gau ezkio. Josemari bezala. Bai, hala konbeni. Hala konbeni, zehozekin gehatzia. Bestela eskoak atea eta sokorru eskau behar. Ezin da.
Ezin da hori. Bueno, eta, haizu, nik kuriosidade bat. Txapela hauze? Txapela gomitxat, gota aspaldin. Aspaldin zen bat? 40 urte hori mitxat. 40 urte? Zuiek arrezian, Logroñon bizitzezan. Logroñon, oindela 40 urte. Txapela bilin, ez dela, buru bostit, ja. Buru bostit. Nola guaten hilega jegi. Hilega jegi da, kasten lehidu, claro. Buru bost, hileik estonian, eta pau imer. Nahi aldezu berri bat oskatzia? Ez. Neikuet. Honekin nahiko? Neikuet. Hori bai, hau gaztatzezako nian, beste 40 urtean. Bi altzian nahi baldin maue. 40 urtean auntatzezkeoz. Aguantoko zu. Aguantoko zu, bai errez. Hori bai, beste 40 urte? Esta. Indeu, Vale. eskarila. Vale. Ta guain ze martxa, Jose Mari? Ba, sosia, ongo, ja? Gozaltza alguaz. Bai. Primera nik este gozaldu, areak ajunga? Vale, ba. Politxanak azu hemen lekoa, Barrio Urdaneta. Indamendi. Hau da txoko politxanak azuena hemen aizu. Bai. Hendiako erga bixa botatzeko. Erga botatzea litu hemen. Bai, Ta zu? Mike pixketa atxiet, alde me. Eta juer gainen doren ze kotxe hartzea lezu. Bai. Bai ba, baina ordu prudentetan. Bai. Gero urare erango zu. Hemen gutxi, txen gehioetet. Sei, nimen kargoet gozaia. Bale. Hemen txango naiz. Ni, eta nire laguna basurdia. Hemen gozaia. Amatxe. Goizen iketan, soja bat. Da, za vitamina botza jot. A ver. Goizian, lehenengo gauza itezuna da, gozaldu soja. Soja. Basarritarra izan da soja, noiztik? Bueno, hoxe gustatzen zait eta haiba zuri hori. Eban, eskarrik asko. Bueno, orduan, gozaltzeko goizian, hause. Vitamina bixa bota. Vitamina bixa bota. Vitaminak? Vitamina, hemen zeiot. Vitamina? Eza jartzeko hemen? Herbalife. Herbalife? Hau, sabor a fruto del bosque. Bai, diru kalse badago eta txokolatean zea. Txokolatean ere bai, Bai. Vainilla. Bai. Bueno, vainilla ere goxua. Bai, vainilla oso. Gutxak binibel. Zondo? Jo, a ver. Ona. Bai. Baina, primerakoa da. Hau oso. Gero, bautzi sopa. Nola? Bautzi sopa, gero. Vitaminak eta soja eta gero batzi sopa. Ez da honba sendatzeko. Batzi sopa ez tomagua sendatzeko. Earra? Tratuko dugu? Bai. Hemen. Jo. Igual, baratzi sopa usai honekin. Etzaigu, basurdia ez nauko, Bai, argibile horrekin, Bai, Hoi, ilo, saltatuko, Beira daka? Bai. Unaldo. Ona ez. Honegila. Izugarria da. Bizitza ondo emateko sekretu hau da. Sekretu lan askoin. Sekretu hoi da. Aiba. Lan askoitia. Aiba. Zuk zertan indezu lana? Deho zertan, atxurra sardia sega Baserriko lanak? Goizetik juntzea. Da garai hortan baltzen egan vitaminaik. Orrun batez, orrun geukan dugun vitamina. Orrun garai hortan zuzen egan vitamina. Nei izan die, baserriko lanetan oporrak gutxi. Batez? Batez? Batez oporrik. Alabat hau jo plantzen bien pasan gion behin, baina besteik ez. Opor txiki batzuk eukin jozu. Noa esan diazu, juntzen dela? Frantzira. Frantzira? Noa Frantzira? Garan zuesta zauen da, kusita pixka, ganaban. Basarrein. Hane basarrein ginen. Jose Mari, cariño. Bi egun oporreta junda. Ganauan ferira? Bai, ganauan ferira. Bai, ama. Bai, tala basarretia. Izu, mendikan, deialdi bat ingo deu. Familiai? Alabak nola izena du? Ainhoa, bilotz. A ber, zure atxa, oporreta mantzazun, maitea, ganau ferira mamerrian. Pare bat, eguno. Oain egun gehiago ituzu? Oin bihazte bat. A todo incluido, Bihazte a todo incluido, nahizun lekura. Eskerrik asko, Jose Mari. Ba, ez. Benetan. Ez. Plazer bat izan da. Hemen txegango du. Bai. Hoi neiko handala. Jose Mari, vamos.
Ondo, primeran. Eizu, ze ilusio intzian nahi, zu kotxian ikustia. Ume bezala neon, kinder sorpresa eskuan hartuta, handik usin unarrautza txiki bat hurbiltzen, eta barruan opari harrearra, Urdanetako Jose Mari. Jose Mari earki gozaltzeu, goizian goizetikan. Soja, frutas del bosque, gero baratzu izopa, estomagoa sentatzeko, postre bezala balak izuzen jale gezun. Kabeza de jabali. Eta gero, Jose Mari sekretu omen da lan asko itia. Lan asko. A ver. Gauza bat lan itia da. Eta beste gauza bat da lana bakarrik itia. Zaizu iruditzen, alaba etorri alda. Bai, ordo. Lundu alaba. Ordo. Amen, alaba. Gauza bat izango izut. Emantzazu, oporreta berriz. Porque bi aldiz jundala oporreta biziozuan. Eta azkenengo oporra deitziare... Anau ferila, ez dakit bani. Oi, ez da. Lekutxo bat ingo aldia zuen. Eskerrik asko. Badakit, kariño haundila hartu diozula zure txapel roxa horri. Bai. 40 urtean hor zurekin eukidezuna. Eta zudakazun bizitzeko goguakin. Zudakazun sasoiakin. Oparitxo bat ekarri zut. Bai. Beste 40 urtean erabiltzeko. Bai, ez askoa, 40 urtean. Bai, beste 40 urtean oporreta juteko. Alaba? Jungo zate, ez da? Betu. Hau sekarri dizut. Beste txapeltxo bat. Probako aldezu. Bai. Tori. ¡Vamos a ver! Eskerrik asko, Jose Mari. Eguixu. Urdaneta, Aia udalerriko auzoa, Gipuzkoan dago kokatuta. Pago eta parke naturalaren aldamenian. 100 biztanle ingur ditu eta hementxe dago. Dioten ez Urdanetan ezin omen da esan Aiakoak direnik. Baina, gu deabrukeri txiki bat egiteragoaz eta jake hemen inguruen inorez dabilen, Urdaneta Aia da, Urdaneta Aia da. Zer esatezuko gari! Ojo, Kristor, persona bat bator. Zein izango tea? Eunon! Zer mauz? Abetxe, pazientzia horiek. Earki! Ni Mikel zu? Oio, Lucia. Lucia! Urte askotako Lucia! Ezkerri esko, Leon Boroska baka boina. Gazte zaude, Lucia? Bai, ondi zazela, zaitu itxena ez. Zaitu, itxura, eleante. Fuera gutxita lan asko. Hame kauen zauz. Hori darra zaila, Lucia esan lehaldia zu izena, Lucia? Bai, oi, azkenu izena ek. Azkeneko izena, gehiago ere balazkazu. Lemizio nion, Kaxero. Kaxero? Gio nion, Marques. Marques? Eta oain, Lucia. Lucia, badia, ordu giru dazkazu. Iru ize. Iru, eta zeatik Marques? Marques, porque tituluan itxegan. Ai, la hostia. Zaguro zondik. Markesko bazarikoan nauketa, titulua. Eta Kaxero? Kaxero, beti bazaretarra. Beti bazaretarra. Eta Lucia? Lucia, eneno gizenduta. Ai, badios. Holaxe, planta honetu, Lucia. Bai, bere bate. Eta ato ez du gizena nola zuria? Izena Jose Antonio. Jose Antonio dakazu izena. Neatxo astuta zio baino. Norbaitek deitzen aldizu, Jose Antonio. Oso gutxi, ez da joke. Hemen, errin galdetezkio? Ez. Jose Antonio da jentzen goite. Lucia. Eta izuzea, igual fakturak eta hola tartzen. Lucia. Lucia ere bai? Dala Lucia. Dala Lucia? Dala Lucia. Ondo jakitea. Lucia, hemen gauza bat fikaten eskotxe errak ardizu. Zekin zien, baino, hemen fijatzen magia, zera, BMW-en etiketa o, BMW-en marka. Ez da etiketa, ez da, hoi BMW. Hau BMW da. Citroen BMW. Citroen BMW. Olako oso gutxi zahaldu itxu. Bai, ez da sekula. Aberi jauzak aizti xamarra itxu. Ez da sekula ikusi. Ibintze itxu. Oste, harri bintze itxu. Bai, Izena ibari behitxu. Bai. Hemen Citroen BMW eta hor Mercedesa. Bai. Ondo? Haitan da ibiltzeit. Haitan da ibiltzeko. Bo, Lucia, eta ze martxa guain? Bai, martxa, abetxe, txarri hilberdi ezagatea. Bai, Jana baziok. Hau zara, zue? Bai, abetxe bizi naiz. Erki, ozen ba, Lucian, etxe.
Eba. Bueno, Lucia, hemen txe, epela, Bai. Hemen txe, esan diazu, jateko eta, gauza erraz, kasu hemen zintzilik, Bai. Herriko karnizaria, ematen du hemen txe. Hau solomua. Hau urrea espikua. Urrea espikua. Eta hau? Oire urdezua, urroanka. Oño, eta ua kostila. Oi kostila. Bueno, hemen txe pasatzen pixen, Iru bilarrarek, beizagune jolorie, iru bilarrarek, beiza zeba doja kalase. Txarri olako aziberdi. Permiso, txaketa genukot? Harri, Si, hemen txe, zuor txe, erki, hemen txe, kompaini honi handa. Bai. Ta, hemen txe iten duzu amaiketako eta bazkaik eta danak. Txarri, oi? Txarria. Deudara hori askoa eta oteitxo. Eta katu zartzen jo. Abai, katuk. Katu, bau biteile. Abai, Katu salvaje bordu duzio, pa. Bai. Eta hori zartzen. Zer jartzezu? Oi oro. Zer da, dober bana, zer, gogo aila. Goxo, politia, Bai. Hau jartzezu katu basatik eta Oie, katu ikusten bade, antala ostia aldeitzeile. Abai, Oitxe, esko. Bai, goxo, jai garri. Oi ikusten bade, dara aldeitzeile. Efektibo, gordun ez da? Zer, morroiko bena udara. Zubateako. Ez du kakekiten da, jan ez duten da. Neuluna, gaina. Nengola, imezte gauza honik usita goze puntxu garen. Laundu guzu, zehose prepatzen nahi bazu. Bai, ja, mati. Bai. Oxe, a ber, zea, pentsa frigorifiko aldeak hun. Horre alpere, ba. Horti merdi, oide, urde espikoa. Horti moztu bera alde. Horti moztu berdi. Arza platea. Bai. Hemen txeda du, plater txekilare bai, eta behar da gauzia. Baulako joko mindietako. Bai. Hene zabitzen katu basatik eta otortzia, Hola guzaiakin. Baitxo, zeixen. Boa, itxura arraskoa, Eta usaiaren daka, meka hori. Xeto. Bai. Bai, perfecto, Lucia. Bueno, Lucia, kategoria. Hola, bai, Lucia, Eskarri asko. Ardua. Bai, dios. Kio haengo iun mordua. Erki, Lucia, analizek eta zen mauz. Hola, goza. Eza, oso ondo. Ondo? Zintronare etxeit eta... Adios. 2,6. 2,6. Ondola, oso ondo. Ondola oso ondo. Buah. Ia prosa. Bai. Ta sintron hartzaldezu. Bai, hartzea pixkat. Ta, sei dositan jartzen izu mekuak. Meko hartzeziak. Obo bat erdia. Urrun laurdena. Urrun iru laurden. Aiba, pasila desberdinak, laurdena... Ebe hauzi da. Aiba, dios. Eta ez zu jaso ginen. Bueno. Kasik ez? Nik, eunero erdia hartzeit. Ernaztu zego. Eunien sintron erdia. Karo, peseta zaila izan behar du, un batien erdia, bestian unien iru laurden, bestian... Oitxarrak. Iteit, neunatena. Alzen hau, erdia hartu eunero, oire honak itxoa. Oide hona. Kate horin. Zantzitxan, oineak keabiltzen zian. Aiba. Enfermera maja bat. Bai. Zeite zu bat, nek zuigazio ez neunatena. Eune erdia hartzen zantzitxan da. Oie ez du oitxe egita. Joa, are aldeitzi bestu behatea, eta beste etzegeit ezerre, txitxua egan, etxe ezerre zan. Nitxabile, pero era. Fenomenal, bueno, importantia hori da, Lucia, zu fenomenal ikustia. Fenomenal. Eta, hola, analizik eta hain ondo emateko, sekretu da zein da. Ba, analizei joa aurretik eharra, limoi erdia. Limoi erdia. Urakin. Da gozaita. Gozaitan? Da, apaita beste erat. Beste erdia. Hatzen, argi hartzen. Eta, hola, meatu zeiteun, esato matesean. Esato matesean. Bai, limoi erdia, Limoi erdia. Ra. Hoi goizien da gaubien hartu. Eta fuera. Eta gero analiziak, como Dios. Esato mate. Esato. Alimentu honekin da, gaina, ondo? Alimentu bona, gaina, aluzte alimentu ba. Hau da, bueno. Hau bizkat, hola, mena lorikia ezin ega. Hora, atzekaldien zilo jarra, kasu, Bai. Hola, bazkalduta jo nahi pixkat. Zilo jeneteko. Bai. Gogu harri zait? Neure, etzaten hau. Hemen siesta harrak. Eta zara, telebizio biztait. Bai, Bai, onta izate beti. Hola, bale. Bai. Aiba. Zagate utzilo. Bai, a ber. Hola. Zilo jantzako. Tu telebizio jantzako zara. Bai, jo. Bai, hola. Bueno, hau da kategoria, Zerki, deskantzako ezen. Hemen... Etxean baino beto, Lucia. Eta etxeit, telebizio biztait. Bai. Eta lotze hasten hau eta zata etxeit. Bai. Eta etxeit, aho azte jola. Bai. Bat ez ditaitzen, ikusi behar lian, eta lo azte. Hola, timo. Hoi nahi txaldiaz unai.
ez dela itek, zagatea loartze ez dilatzen. Karo. Ialda jarrita. Hau, como Dios. Aurikularra jarri. Txista ikiko. Jode, hemen deko, etxien baino beto. Lucia, hemen atzian, zera, mapa mundillo dara, zu pintatuta. Bai. Zuze, asko ibiltzaltzea, biagatzen dola. Bai, bitamarri ibilnez. Aiba. Bitamarri. Bitamarri biagia. Bai. Ta, noa? Lemezio zara honetan, eskondu binean, Benidorra. Benidorrea, eta zemos Benidorren. Azera eharra gendu, bukedatxera. Azera eharra eta bukedatxera, zeatik? Hangaben, etortzeko bezpea gendu, eta bai. Junditzan, zirku baten jolastea. Nola zirku baten jolastea? Zirku bai iluntzira botatzea. Aiba. Eta arte gazten itxo da, juten inun. Bai. Da, Kristo salto itxe izinu. Saltoka zirkuan? Berko, salto itxuek. Adios. Da, Kristo lehenin da, jata txorgatilak, rak, buskau. No fastidies. Osea, Benidorrea viaje nobio eskuan, eta han zirkua, eta zu zirkua saltatzea. Eta han gauzi. Han gauzi? Urgunen, zeitu abitxu bergenu, da ondo, hiltzo eta lortarra nio itxea. Hiltzo harrita etxea? Ja, bai. Luxieta, ze salto intzen duen, ze txonkatila buskatzeko? Salto esku ginen du. Txiribulte itxe ginen. Ze trapezio bezala? Trapezio bezala itxe ginen. Tarzan bezala ibiliko zinen? Ba, ana nahibitzek, hartan. Salto mortal, esatu ez da? Salto mortal. Eta esan diezu, bi viaje eta bigarren viaje noa? Handi gota osturka, zah guine Punta Gana. Punta Gana? Bai. Tan zemoz Punta Gana? Ondo. Ta, intentzio bekazue, viajen bat egeko? Bai, intentzio bazago baina... Bueno, eta noa dakazue, juteko intentzioa? Zaiba, berze Punta Gana ua de garra. Bueno, garra. Behi dorrean txek. Eskatzko. Egin txek egin. Jaute. Bai. Bueno, gaueko importanti hemen dago, gauzaik importantena. Kanpotik katuik ez da sartuko, Lucia. Txako ustua bia, hemen txetxak. Jose Antonio, lehen kasero, Geo Marquesa eta goi Lucia, urdanetako kategoria. Ni flipatzen nahi naiz urdanetako kotxiekin. Aurrena Jose Marin Kinder Sorpresa, eta jo Lucian Citroen BMW-a. Sekula ikusi gabia. Hoi jakindet nun sortu zian kotxe hibriduak, urdanetan. Jarrik asko. Lucia ondo zaintzen da, etxian zintzili dazkazu, Zarauzko eroskiko kardizein baino genero gehiago tobia. Hor fruto del bosque gutxi ikusienik, Bai, txarri hilberria. Karo, txarri hilberria. Ta, Lucia ondo zaintzen da zeatik, analizik ondo emateko hartzen dezu, limoi erdila goizien, limoi erdila gauian, Sintron erdila zaten, meikubak errezetakin nastu iten du. Erri laurdena, hiru laurden, beste erdila, oida rezetatzia sintron izon. Jainkoen izenian Benidorrea berire jute mazea, kontu zibile, Zati normalien jendia jutea Benidorrea los pajaritos dantzatzea. Luxiak, badirudi, los pajaritos ez daki, baino eganatea zinalaia. Horretik, Benidorrea berriz jute mazea Luxia, eintzazu seguro dato riesgo. Bai. Horretik, eta hortxe da kasua aseguradora, Seguro Santa Lucia. Eskarrik asko, Lucia. Kaixo? Egunon. Egunon. Galduta? Bueno, pixkat hemen ebilen urdanetan nabil, eta eurila aizun, esanet, honeaz ez hartuko naiz. Arkin, dezu da bestela hemen aterpen ondongo zera? Ni Miren. Miren, ni Asier. Asier. Arki, da zerren bila urdanetan, no zer zaitza, ba? Eurila zautzea, honeaz jaleu naiz. Hemen ja, fin del mundo, hemen dik aurrera ez tagazu dia, aurrera gutik. Hemen dik ez dago Hemen ja, último. Fin del mundo jaleu naiz. Hoi da. Eta fin del mundo honek nola izena du ba? Hau, maia. Maia? Bidi hemen, baina gu maia goikua. Eta gero maia bekua? Maia bekua, hortxe bertan be. Eta, zer zabiltzamen? Ba, ametxe, haure betiko martxan. Ba, ametxe harta berdia ematen, hauei, eta... Zer ematen? Harta berdia. Harta berdia? Bai, ikendeu hartua, ikendeu erein, soruan, eta gero horitzen da makina egin da txikitu, eta gordetzen deun egurako, eta hemen pentsua eta hartua, eta hauei guztau jintzei asko, eta... Eta, oza, onta dedikatzen zehazu? Bai, onta biltzeka. Ja, irugarra generazio bai, ontan da. Bai, Bai, etxona monak bendikan baserri bizizian, aitea hameke
Baserritik eta gure ni eta amaztia ere, amentxe baserritik. Zenba behi dazkatzu? Zenba behi, hortxe. Aiba! Hortxe, aramatea zu. Bakizu zenbat? Kontatzen asierko nuke, ez Bueno? dakit. Kontatzen asierko nuke. Ez dakizu zenba dazkatzun? Eske ez dakit, garbi esateko, ez dakit zenbateko ja. Ez dakizu, hartzaia bezala izaiten, ez dakiz zenbat harri dazkaten. Kontatzen hasietan hastik jenez ez dakit asko dauden o ez dauden. Ez asko, martxa badakau eta hori komitzeko, baina bueno. Bai, hirugarren generazioa izan da, urte desente makizu hemen. Bai. Itxona monak, aitata ama, eta gero gu nita amaztia ere, bertatik bizigia, beste hemendik. Beste ino gabe. Beste ino gabe? Hoi da, atea gabe. Atea gabe? Espaldin bai. Undela zenbat, detzea oporreta joan. Bueno, a ber, ez dut gezurrik esango, lehen gurtien joan ginen, aste bete. 2014-tik ino joan gabe onden. Ze? 2014-tik? Bai, eskondu ginen joan ginen, da gero da, ez gara lehen urte arte. Ordu, 2014an eskondu zinean? Bai. Ta, pentsatzet, viaje de novios izan zala? Bai, bueno, han aprotxan nun, Noa? Hilabete, Nueva Zelanda. Jo, Nueva Zelanda hilabete? Jo, ya está. Buen berriz, eskondu behar? Hoi da. Beste hori hilabete mugitzeko. Hoi da. Aurreko urtean, noa juntzinean. Beni horra. Bueno, ungeekin da, lasai otea. Ta, Andriak zezateu? Andrea... Ja. Bueno. Nola izena du? Oiana. Aldanean. Berekin eskondu zinean da, zengo jau ba. Hoi da. Oianak, bazekin, baserritarra zinala zu? Bai. Aurretik abixatu nion, Zepzion hemen aurretik abixatu nion da, bueno. Lan asko, eta opor gutxi. Hoi da. Hori gauza nahi buruan. Ez da gizuria da no, telefono. Bai, da. Hartu. Bai? Me cago en la leche. Oantxe jugunok, honai segundu batien da bela esenak. Kau. Ze? Oaino, badu besta. Bi behi aldein diela. Auzoa, bi behi aldein. Auzoa? Bai. Txoin, bi behi aldein zaizkizu auzoa? Junin baraukat. Behian bila altzua? Bai, nazu torri? Zurekin? Laundu konzut? No, beti zate hona bat emate usteko zazteitiko. Bueno, hori ikusiko dugu, bidean itzengo dugu hori. Hor pentsua dagoat hartu berra, eta hoxe namezu kargatu jarriko dugu bazpare, porque pentsura askotan etortzen dira, eta... Vale, baina, ze estres, de repente. Zupotako zone pentsua? Minipotako. Vale, ni bintzate transporti bilerikoa. Vale, osondo? Vale. Hau, pentsua. Ni zenbat bota berde joat, pentsua. Joat, euri jaidu. Bai, banua. Daneako balioet, benetan esateizte. A ver. Hauxe da gure transportia. Bentsu hartuko dugu. Barreko dugu, Ito lasai. Bueno, esi, arremen seguro gaude, Bai. Bai? Ez da galduko. Euskal Herria, bella biltzea guaz. Ez dakit bueltako nahi zenoez. Ama, atxa, musu bat anoi. Familia zuai. Aio! Hor da hauek. Vale, a ver. Ui, oie kaldia. Oitxe, oie getorri, demoni oie gore daño. Me cabe la leche. Urrutira. Nik hemendik ikustetena, ez dut oso ondo ikusten baino. Hor, ez? Adartxo. Bai, bat adarduna bestia adarri gabia. Bat adarduna. Bai. Zein da adarduna? Txiki da. Txiki da. Etxeko amona. Etxeko amona. Bai. Eta bestia beltza hundu ja. Nola? Beltza hundu ja. Beltza hundu ja? Bai, beltza hundu ja. Ba, txikila hori bada, beltza hundu ja ez dena ikusi. Deitu jau, haber etortzen dian. Eta bestela nik gune ezatzetik, eta zuen menean pentsuakin, eta haber etortzen zizu. Nerean adatoz. Bai, bueno, haber, saiatuko haber etortzen dian, da etortzen baian nik bialduko jo eta zeu pentsuakin deitu. Oso ondo. Vale. Galderatxo bat. Nola deitu berde joet? Torri txiki, torri. Torri txiki, etorri. Txiki, etorri txiki. Bai. Txiki, etorri txiki. Txikitos, torri tos, torri. Tos. Torri tos, torri txikitos. Torri, dako txezu bat. Hemen baldia, betxu. Torri txikitos, torri. Torri txiki. Txikitos, torri tos, torri. Txikitos, torri. Ez dia tortzen, Zuk orduan deitu, Vale, eta gauz bat, peligroek eta ez to, ez?
Piskat dola urrutik jarri. Bestela, a ber, zuk heldu, harretik. Baina ni peso motxa nahi. Bueno, piskat urrutik, lasai. Ez ditzu harri sartuko, bakarrik alba, piskat kontu zibili. Vale, wow, todos chiquitos. Todos chiquitos. Txiki, vale, daunilla? Urrutiko da eta inglesa zintenitzu, ez da euskaraz Come here, come on. Bai, hola. Aboringo jot, come on, black. Bueno, chiquitos, chiquitos. Black, come here, black. Ama, hijoa, a ver se... Txiki, uy, beltza, beltza, etorri. Etorri, etorri. Todos chiquitos. Hemen, hemen. Batozte, azkar batozte. Hemen, hemen. Come here, black. Oye, ama, batozte, baina ez que... Oye, uy. Hemen utziko jot, Txiki, ahí va, todos txiki. Ez que bildurtu inda. Adarrak egan bila dazka. Tor, txiki, torri. Txiki behitu hor. Nahi ez behitu. Oso ondo. Beltza ondila benetan ondila da, Oso. Ze Asier, zemoz? Bale, oso ondo. Oain nahi batzu baldia hartu eta atzetik segiko izu. Hombre, nahi, ez dakit nahi deten. Nik hartuko eta orduen da emo jutetxea. Igual hobeto izangoa. Ez da bildurra emateitelako eta ez erre, baina ezke gauza gehiago inberditut, euri jazteu, eta txiki guztua do. Beltza, tos, torri. Hor, tos. Oso. Beltza, tos, torri. Betxu beltza, torri. Jo, beltza. Madre mia, beltza. Asarregu ez, asarregu ez. Asier, hau, urbiltzen aizat. Pentsu, saieguko zuta, horre bilizia eta... Bai, guztu hartu egit eta panua. Oso, ondo. Hala. Ondo segi. Aio. Horren arte. Aio, beltza. Nerekin dator, betxu. Betxu. Bueno, agur. Chao, todos chiquitos. Gaur bazpare, emergentzia da limao, preparauta etorri naiz. Hori bai, hemen utzikoet. Bai, sustoik izartzeko. Hemen, Lucian Txakur, suabiak ondo zaituko. Ez jan, Aizue, ni benetan harrituta gau nintzen Asierrekin. Bella galdein da, azkar, kuata hartu eta xum, betan bila. Bane gauza bat, ikusita ni nola moldau nintzen. Erdipurdi. Urren hau eman, Lucian Txakur, suabia. Taneko, aliau. Bueno, eta zehozek garbi gehiago baldin mazaite hemen urdanetan da, zen negozio ez dan jarri ber. Agencia de viajes, fracaso seguro. Hemen lana bakarrik itezue. Inor ezaguten oporreta, benidorrea, hori bai, benidor danok ezautzezue. Baina, Asierri ez omentzako inporta, hori esan ziazu meintzat. Baina, bado beste pertsona bat, igual, ez duna iguala pentsatzen. Etzakuna ondo irutzen hori, ez da? Oiana, hau pazientzia, Ez. Ba, oporretako proiektuiko, zehose? Ez da, banekin. Ero lasai, zutani batea jungo gehan. Balak izu zeba. Hauentzako, opor perfektuak antolau ditunik. Lucian, Jose Mari, Asier, lehenengo, dakazue, Salamangako behi eta zezen ferila. Gero Zamorako semana de ganaderia. Eta etxeako bueltan dakazue Zumarragako Santa Lucia. Irurotzat. Bale? Eskerrik asko. Luisa hundi bat. Eta hemen gaude Urdanetako frontoian. Pilotan jokatzeko Euskal Herriko frontoinik zailena. Ea, zein den hemen, sotamano bat egiten duen guapo. Ojo, Kristo, hor beste pertsona bat etortzen. Kusi. Epa, egunon, ni Mikel zu? Ni, arbea motxa. Nola? Arbea motxa. Arbea motxa? Aiba, Dios. Te izena alazu? Izena beste bat baina, beste letzen ondo. Adios. Bai. Si, izen dakazu.
Inazio, bale. Eta gero, arbea motxa esan Arbea dute. motxa, bai. Izen polita. Inazio esan ez ditzen. Horretik, pa. Inazio. Askota Andrea motxa ditzen. Bai. Andrea. Ordu konfiantza egin, motxa. A ver, motxa ez da. Bueno, motxa. Aka pixkorra izan ditu, baina motxak. Motxa. Zaso de jubilatutan? Bai, jubilatutan, no? Baina itxura honak, azo? Bai, itxura. Kala zakara gutzen, itxura. Baina, barba utzu egutu. Eta zela, nizan dezu? Ni hartzai. Hartzai beti, baino, eta guizen martxa. Oan, zeu zartuko dugu? Bai, gusto, komunezukin. Pixka kontu kantarita. Jardunean egingo du, pixka. Bai. Primeran, guazen, hemen txe. Arbea motxakin. Zeo zartzen. Arro, kampo lotza da. Bai, bai, arrua. Eskarek asko hemen txe, Bai. Zozia de arra da, kasu hemen. Oino, urdoi espeko hemen dukau. Herri honetan ze pasatze urdoi espiko kin. Hemen janikia. Janikia? Apetit joneko zete. Lana aldan gutxinek edo, jan ondo edo. Zu, zera, eleantia gizona, hemen txe. Galtza urdin egin da. Bai. Eleantia. Urdin egin hemen txe. Urdinekin. Ibili asko. Bai, nega barka asko gaztatio. Oino. Bai, asko gaztatio, bai. Urtian bi pare, iru igual. Iru igual, Bai. Eta korregunea barkakin. Bai. Oida. Gustatzen, bai. Zera, motxa, hemen gu zer da, hemen da... Bai, hemen limoi bat, hartzenik, zera guzietan beti. Guzietan azalde zuen. Bai, hartzen. Ojo, Kristo, botatzen jozu limoia ertxetal. Limoia. Hau gibila garbetzeko, ez dipskat. Bai, bota ez dina, lasai. Ez dipskat. Oso. Bueno, kategoria, mitxer, kol. Jarri, seita. Bai, oida, eskarrik asko. Bueno, zuatik, motxa, txapa. Txin, oize. Zubala izo, ni pal jo egin jatetela. Adios, ojo, Palillo ez dukendu? Bai, ez dukendu. Ez dukendu? Palillo genatezu? Bai. Den zierro hartzen da jari eze gai. Adios. Ne palillo egin. Honeiko borrotzen ez. Palillo ba. Ta nola utzi zen duen tabakua? Egun bat bestea. Egun bat bestea? Eros kortu da. Me kauen soz. Ta lehen asko harretakoa? Pilla. Aurra, zetaz motxak, geho dukadoz, geho kaldo. Bai. Geho fariaz. Ostia, eta egun batetik beste utzi zen duen? Egun batetik beste utzi duen, zuera. Meritu da, hoi eozinek ez dut. Euskorra izan behar du, horrezin. Eta zu euskorra altzea? Zieru. Arrean euskorra. Bueno, nik egin ingotuz, Jantzuk, gazai. Bueno. Jo! Fortia, jarroitetzuko gibelak eta danak, dienak eta ez dienak. Afizioko eta balazkazu, Amezketa guztia ez da, amezketako txikioi guztia. Pelota dira. Altuna, meka hauen soz. Altunan jarraitzali ezea. Bizilla. Bizilla, ona, Oso ona. Eta behakin sekula ona altzea? Behakin directamente oso gutxi, amezketan da, atxekin gehiago. Atxekin. Horren atxekin eta konfiantza bizan bagazu. Esatik, eta partidua joka berdunen, aurretik, bez pixkat hamerdu. Adios, indarra izateko. Pixkat, neskatai utzi. Hoi bajatu berdu. Adios, asko ibiltzaltan neskakin da. Hau hor, gazti izan da. Gaztia, txagaurra aldain, txau gaun. Ez da, baina... Kontsego da pixkat. Kontsego eman etxit jatu. Bai. Nire programa grabatu baino lehen, hasiko naiz pixkat, baba, beltzaga. Hoiz. Ta, hoi jubilatuta eta, viajeak iken dituzu edo? Viajeak, noitzionaz, kabiartzaz, hautza... Ondo. Zer, Adriakin? Adriakin, eskutek edutata, pixkat. Eskutek edutata. Zela, azartu, pia. Karo. Osea, detalle pixkat, izan gara da. Bestela ez du matia. Karo. Ojo, Kristo, hemen zein dugu. Epa! Euno, zeina, azpolito bineta, baixo gotxa. Epa. Lehi honekin. Ni hemen zan nastuta nabil. Ni motxakin etorren ez da goi luxia saldu. Nunao? Osea, ni, seguro gaiteko. Bitxe. Zala fumadores. Zala fumadores da du, coño. Eta fumadores hemen, inorak ez ez barratzen, ez da? Hemen deno, epilarrak. Bai, hemen baina. Zala fumadores nundo, exactamente. Ametxe geuren, neuriek eta. Lehen hori izan etxian? Me kauen soz, etxe beri alda. Karo, pentsatu lehen beste arte batetik sartu luziakin, eta guai motxakin beste batetik. Me kauen soz. Beraz, bideo launa zeate. Familia nazteko izatek.
Beraz, bila launa zera. Beraz, urdanelako misterioa argitu dugu, hemen txen, Luxia eta Motxa, Luxia eta Motxa, tentezio, zute eta bitu noa joan jartza. Ondo. Eta urtaskuan launak. Bai. Berroia dut, genio. Bai, Zarrotari bide ginen, Bai, Zate dit, Zarre. Zarronde baten. Zarronde baten? Zepa. Ni obrako naurrero, no? Eta obra egin da gaizkein. Eta ze obra? Hori da jugeta, jarri izkein. Komo da? Hori da jugeta, hori izkein da. Nire hori jarri nien, eta hau aiatzeaz. Eta ideia azarra ginen. Eta zan ditxion, egon dela, zer notain, bloke bat alkutxik eta ingoiteta. Eta initxion. Horja, jarri nitxion, jarri nitxion. Gainen hau. Komune jotzeko, horrean joa? Komune jo, eta horre gaina jo. Earke jatzegoan. Eta guberri ez. Eta apale, paki ezen jurik. Paki, ezen gara. Gaina jo, daka gaina jo, eta txise. Ordu baizak, energi batek. Karo. Eta hola pixat ja, tamaina berdina galditzen. Ordu pare galtzen. Pare, karo. Hola, karo, honi hemen txola jarri ezkeo, bai. Hemen txe. Bueno, hemen txe gea, Luxia, Motxa, eta... Carmelo. Pare galtzen. Bueno, fenomeno jau izo. Hemen daukau, urdanetako pare artistikoa. Motxa eta Luxia. Eta ni juntatuta, 3. Motxa, Luxia eta Carmelo. Bueno, 40 urte laun bilok. Eta behin ila azarretu. Urina joan gatik, tamainan gatik. Baina, pakia etorri zan. Ze, uso txuritan gatik, elkarren gatik, ez. Luxian taburetien gatik. Zifatu nahiz gaur programa osoan, kriston, osasun kontzeju pila eman ditzeula. Honek erritxik infernu eman beharrean, saber bibir ematen du. Urdanetan ambulatorio beharrik ez dakazue. Borda, ambulatorio izan ezke hori ikusiko luken, nola funtzionatuko luken, Megafoniatik entzuko litzateke, tintanton, Dr. Jose Mari, soja, bainila eta lan ugari. Tintanton, Dr. Luxia, limoi erdia eta zintron erdia. Eta importantena, tintanton, Dr. Motxa, ziarroan partez, hauan txotxa. Euskal asko! Luxia eta Motxa lagunak iruditan nabari da, alaitasuna garraiatuaz joaten diran tokira, zeinen ezberdin ta zeinen berdin izaeraren arira, banaka biak personajeak bakoitza beren neurrira, ta elkarrekin dauden garaian bitardi bihurtzen dira. Lanburuakin ez dut ondo ikusten, baina ustet norbait daola. Guazte. Opa, kaixo! Opa, pasatzeik balakato! Sartu lazai, sartu. Bai? Bai. Guazte. Abetxu, ontsa horita geldi du. Kaixo? Zaldean. Bueno, ni miren. Zu? Pedro. Opa, Pedro. Peskotako. Berdin.
Ze martxa? Mendik eta txiket eman dut, eta... Mendik buelta? Bai, txakurrakin da... Txakurrakin? Bai. Ni hemen txakurrik ez dut ikusten, ba? Ba, opilar hemen. Amen? Ikusi nahi duzu? Barruan? Bai. Ikusi aurretik. Eiztari jazea, ez? Bai. Afizio pixoa gau. Afizioa? Bai. O lana? Bes, lana, talerra lana, eta hau da denboko zako. Hor zeo zentzutenik. Trifulkador. Bai. Pare bat eguko txuzu. Bes, badaude, gehiago. Gehiago? Gehiago. Bueno, nire gaina ez etorriko, ez? Vale. Bat, bi, ireki. No. Bat, bi, iru, lau, bost, sei. Baina zer dau? Zer bat atea dituzu? Nik kontua galdu inen. Zortzi goto. Zortzi kabitzai hemen? Bai, gehiago, bai. Amar bat txakur zartzea. Bost zartzea. Bost eta bost, txakur? Loin berbade kanpuan, bai, txakur gutxio. Lo? Bai, kanpua jutekea izea eta txakurrak kotxen inberde lolo, noski. Hau da behar den hotela? Bai, kaja bere aiziekin daritza, os beruentzako prepautua do. Nola? Kaja honek hor ventilode aska eta aizi hartzetu kanpotik, eta aize berua kanpo atatzen du. A ber, esaten aizea txakur hauek ventilazioa dakela? Bai. Airea kondizionaua? Bai. Aiba, betxu ze ondo, benidorren, daudela bat, eta nola distingitzen duzuetanak iguala dira? Ez iguala, eta diferentek, oso diferente gaina. Ze diferentzi atake honek eta honek adibidez. Koloriak neko antzakoa dazke? Bai, bueno, txuri beltza jabilak. Hau garra, oie mia. Bueno, vale, garra eta mia, vale. Eta beste galdera bat, hau? Oie, kollari dira. Mendin galtzen madao, asidente mateko itzen mau, o seguridad mateko. Aparte, GPS-iek ibitzen jute, mendik. GPS-iak? Bai, kollare batzu dira. Aiba. Lozeianak eta gero bere manduekin. Eta honez eiteu, mundon behintzat bilatu txakurra. Eta bakoitzak bat bakoitzak txakur bat. Ostras, hemen sortziat dituzu. Bai, gehiago badazkat. Hemen aldazkazu ba. Bai, erakutsi dizut. Erakutsi guzkatzu? Hala, benetan nahi, danak igualak erutze zaizkit. Pri. Amar. Amen, txakur festa. Zein da zein. Bai. Hau, txakur festa dakazuna hemen. Bai. Ene. Bueno, batzuk ardi dazket eta nik txakurrek. Ardila dazkan nahi, hartzaila daitzezako. Bai. Eta txakurra dazkan nahi? Txakur zalia. Txakur zalia. Galdera bai, zema dazkazu, exactamente? Ez da ekin neuke ez dazkit. 6 sorti, 10. Bueno. 6 sorti, 10. Eta txakurra hauek nundiko ekarritxuzu? Bueno, estrangero guztik, italianok, frantzesak, dia pixkat potentzia ondillenak txakurretan. Bueno, geu kotxi hartu eta mafreko mapa hartu, aurrengo viajian. Nola kotxi hartu eta? Bai, mafreko mapa batekin, abitu ginen Italira. Italira juntzen jaten? Bai, alia ginen eta atin biajo, eta guk euskera sustu eta erderaz beste pixkat, eta... Basoak Italien noaze, baltzen egiten? Diziona jo txiki bat erosi gendu, eta oaxe behitu ez, honek hau esan nahi dik, eta honek esan nahi dik, kane, kutxoli, kane txakurra. Kane txakurra. Un kutxoli, un cachorrito. Eta manjare, eta holako lau gau. Bekatxa olla horra, holako. Lau, bekatxa ezatea. Bekatxa olla horra. Olla horra da, txakurra beke izen den egaztien. Bekatxa? Bai. Bekatxa, euskalduna mateu, bekatxa. Entzun bihaia eta... Txakurrak imolta. Bi txakurrek hartzian orduan, eta haien astu pixkatin gendun geuriekin, eta... Ja, salto txiki bat eman gendun. Eta zeite zuzuk txakurroiekin eizian? Nik eitzen niketen baso zabaletan niket. Txakurrorek askatzetut, txakurra bason sartzen da, eta zu, segi. Txakurra zure ingurun ibiltzen da, eizen, eta olla horra bilatzen duen, geldi gatzen da. Nola? Geldi. Bilatzen unian, geldi da? Bai, orduan nik juten naiz, eta txakurrak antzen nukizten du olla horra. Kolokatze zean nun baten, olla horra hartetzeu, tiatze jozu, jotzen mazu bien, eta bestela... Hor ja, zozartezea. Bueno, hor ja, bine lana da, bai, hori ja. Eta tirua zemozkoa da, kasu. Ba, normal. Txakurrako bio, Del montón. Txakurra zu baino bio. Ba. Ikusi laike nola... Bai. Guazen. Hemen txengo dau? Vale. Hau da, armatoste bat, ikusteko pixkat, ze instinto daken gehatzeko. Mendiko makila, tomate lotzeko, zea. Tomatia lotzeko, soka. Agero, bekatxa. Hau da, olor baten, ego bat. Vale. Zeu gingo jozu. Nik ingo jot? Bai, zeu. Ez da dila harrapatu. Ez da dila harrapatu. Tak bota, eta aber beak zeiten du. Vale, gehatzen ma da, txuneia fai bat. Hori pentsaukoet.
A ver, nola izena donen? Asia. Por favore. Bota. Asia, por favore. Ez hartu. No tokeri. Ven. Encantadora de perros. No acerkari. Institutua oso nadaka, hau entrenatzeko zondo. Ikusiko du. Asia, zu oso ona izango zea. Txu. Aizu, ze, Nola ikusten nazu? Bastante estilo nagazo. Estilo nagazo. A ber, kontrata inberral nazu nontako, Bai. Ona, Asia, hemen atzeko zaitugu. Zaneretzako. Txalo, haundi bat, Asia, hala. Aia, Agur. Aia, Asia. Txau. Arrivederci. Buongiorno, Pedro, amore mio, Pedro. Bueno, hemen hizkuntza asko hitzeiteia. Txakurrak italianoz, behiak inglesez, eta Lucia eta Motxak, behien hizkuntza propioa dake. Oain arte ezagutu ditugu 100 bat dalmata. Hemendik aurrea ezagutuko ditugu 100 bat setter ingles. Nik bueltan ematen egon naiz, eta aizue ikusi aldezue ze elegantzi. Bekatxa erakutzi, eta kieto. Hola, gatea. Moitu bekatxa eta kieto. Bekatxa eta beste aldea kieto. Lucia. Oye, Lino. Goxuare kieto, do? Oso goxuare. Kieto. Ontako ere balio, izu? Pagadik, ligatzeko taberna eta nola seiteu? Bekatxe ikusi eta kieto behatzea. Kieto, gero usaitu iteu. Eta are postura bai, baina arek tirua da katxarra, untetea txarra. Muxu bat pagadi, bazpare. Aizu eta txakurra hauek, urdanetakotan bezala, Benidorren daudela, emateu. Aire akondizionaua, pulsera todo incluido, habitación doble. Lucia, Jose Mari, Asier, urrean guako bakazue, hotela, hemen digertu, urtira jugabe, Pedro remolkia. Urdaneta da Euskal Herriko tokirik misteriotsuena. Zergatik, aiatik auskaldea dagoelako. Beraz, esan daiteke dela el más allá. Ojo al Cristo, hor, persona bat, dao, koazen ezautzea, aberze kontatzen digun. Egunon! Hombre, kaixo! Zen mouz? Ondo, eta zu? Ondo, San Berko hementxe paseo bat ematen? Hombre, Mikel Pagadi! Ai, badio! Ai! Urte askotako, eta zu? Eskerrik asko! Ni Mari Carmen. Mari Carmen, urte askotako? Mari Carmeni. Nunga? Pariko Mari Carmen. Pagadiko Mari Carmen? Bai. Adios. Etxiek pagadizen aldu. Ai, badios, hore bat, ez hautzia? Bai. Mari Carmen? Asko postaren dire. Ilusi jo direnik. Bai. Guzti, merredeu pixka barrua sartu. Pixka barrua gozen, bai. Sartu dateko, barrua pixka. Aterpia egon da bezala. Bai, hori. Ilusi jo direnik, ditzea, etxiek pagadizen. Mikel, demostratzeko erakutsiko izu, Tori, pasa zaitez. Bai, eskarrik asko. Bai. Oio. Tori, zaitez. Beira, Pagadi. Bai, hementxe daukau. Urdanetako Pagadi basarria. Bai. Momentu historikoa, Mari Carmen, Pagadi eta Pagadi. Hori da. Etxe etorren naiz. Hori da. Bai, hori esatean, ematen esatean ni Pagadikin itzengo. Baira. Eta beida ze agertatu da. Zapla. Zapla eta hementxe agertu gea. Hementxe agertzen, ama bergina bezala. Hori da. Bueno, hemen pixka bustitzen eta barruak mungo gea. Bestela, holako ebilakin azingo. Hori da, eta hilia, agenteki hasiko zaizun da. Espane, etorriko gea. Babesien jarrita. Hori da. Earki ze ondo ikusi dugu, Pagadi izena eta ez hartzen du jubilatuta? Bai, aspaldi. Gazte ikusten zaitut. Oso, eskerrik asko. Bai, gazte, sasoikoa nao, sasoikoa, bai. Hemen sasoia, Sasoia, egunero ibili, egunero erromeia asko gustatzen zaigu. Adios, ojo al Cristo. Erromeia, gustatzen zaizu. Bai. Eta zer erromeirik, Mari Carmen? Aiztarrazuko erromeia. Mekargo mitikoa, aiztarrazu. Aia San Pedron. Bai, erromei lekurik onena. Onena, ala sexategu ez da? Bai, dantzain. Eta gustatzen zaizu dantzaikia? Asko.
asko. Askotan jute zean, Mari Carmen? Ba, igandero. Igandero, eh? Igandero, bai. Afizio bakazu. Ba, izugarria. Arratzaldeko 6etan astea, erramaila. Bai. Eta iluntzoko 9etan, gehatu erin gabe. Pieza bat gehatu erin gabe. 3 ordu? 3 ordu. Bat ezin da? Ez da gehature. Meka unzoz, hortako sasoia behar da, eh? Bai, sasoia. Eta gustatu ere, bai, Gustatu ere, bai. Kasualidadia zuetza itutela behin ere ikusten. Ni dantzan ameko traketxan ez, Mari Carmen, egile, esango izu. Ba, baina, entzutia, soinua entzuteare. Jende asko jutea, Bai, nik kotxien beti kaseta, iturbideo, ostola zata, itako Bai, ematen ikusi da, zinutake bantxe ba. Jungo, naiz ba? Hemen jake presko itun daula, hemen etxe etorrita, musika jarriko, nahi bazu? Pauso batzu bareak. Hoxe, bai, pauso. Ze nahi zu jartzia? Hola, aiztarazuko gauza tipikon bat. Ostolazan obaldakazu zauze. A ber, ointxe ikusikote, ostolaza, osteopatia, ostolaza eta pujana, hoi dia. Venga. A ber, ze sonatzen. A ber, behotzegan. Bueno. Zuguz txintxo. Altxa, Mari! Zuguz! Txakurek dantzan egin. Zuguz! Zuguz! Buka ba? Buka. Horren jarri nizunek abintzela zuri, Eta hau zein da? Hau, Zuguz. Zuguz? Hau da, nire txeko lauza. Zagau txiki, Zuguz? Zuguz, txitxo. Eta, bueno, beste afizio batu baldakazu, Mari Carmen. Ni afizioa, ba, realekoa naiz. Tope, realista. Realista tope. Tope. Ojo, Cristo, Mari Carmen, tope realista. Realista. Eta partiduk eta ikusten dituzu? Berroi urtetak gehiago zozillo. Bai, eh? Bai. Ja, de honor. Bai. Eta azionista da. Azionista ere bai? Bai. Meka huen zoz. Bai. Hemen txena, no, realeko azionista batekin. Bai, polik izan, barko da, porque gaina bestela sekustra belingo da. No es sekustra, bueno, porque real era azionista eta hau ziote da, hemen da. Eta, sufritzen dezu partidutan, no? Batzutan asko, bestetan guztua. Bueno. Baina, eske, oain dakar entreno da horiakin. Kristona. Imanolekin guztuan gozat, Bai. Imanol, mundiala. Persona zoragarria, humila, beti bere afizio eskerrak ematen, beti, eske izugarria. Izugarria. Olako entrenadore egizte bizan, olako realistik. Magina pasaia, baina hau gehatu inda, eh? Bai. Eta hone jarraituko, bueno. A ber ba. Bai, Kristorona. Bai. Nentzako da, hemen izan danik entrenadoreik onena, Imanol. Imanol izoz esango zen joke, hemenik? Imanoli bezarka da handi bat, eta segi olexe Imanol. Earki, ba. Bueno, ba, hemen txe Mari Carmenek Imanoli bialdu jo, mensajia. Bai. Barkatu Mari Carmen da, gola kostazio da. Bai. Golaki... No, laspatzen dituzu. Hola, salto, ja, bu, da, jende, nire aurreko tanak, jartzeien nire biranik, imerzetet, altzata, buelta, eta nik, segi, bu. Ai, bat, karo, batzutan ez tezu ikusten? Ez que, ikusi bai. Bai, bale. Ba, gola ikusi eta gero aztegea. Gola ikusi eta celebratzekoa da, buelta ematia. Ez nekin, noi? Ba, bale. Baina zuzeite zuen. Ni, eske ni fuhle. Ai, ama. Bai. Zeitzen, adibidez, biba, hor zezaten da, oiarzaba, no seke, zenba, no seke, gol, da. Horrea mirazade. Hola jarri behar. Hola jartzezea, hola, taztezea. Ta, porrau. Aupo Imanol, venga. Hoxe, eaki, ba, Mari Carmen, esker hementxe, Imanol, algoazen jentzen guzu hundi bat. Hori, bezarka da hundi bat. Beste hundi bat, Mari Carmen izate bai. Mari Carmen, eskerrik asko, haupa reala eta haupa Mari Carmen. Ze ondo pasaken duen dantzan, niko indala urtiek ez duen dantzagin, ez fuelton da ezagarrau, eta zuri esker dantzain de, eta sukusek, txokatilean koska intzien, Pedrona mantzazu aldezu nian, pixka gari ez batzea, Rottweiler hori baino beldurra jomatei sugusek eta. Bueno, Mari Carmen gauza bat esan bihizut, astian zehar persona bat eonda zutaz galdezka, eta kriston lata eman digo, 6 aldiz deitu du, Mari Carmenekin hitzein nahi dula eta zehozen nahi diola esan. Ba, bueno, nik hementxe bideo bat ekarri zut, aber, ze irutzen zaizun persona horren mensajia. Kaixo, Carmen.
Bueno, ez gea elkar ezagutzen, baina esan didate. Errealtzale peto-petoa zehala, eta gainetikan, nirekin oso gustora zaudela. Así que nire partetik, eskerrak eman, eta nahi desunean, konbidapena daukazu, honea etortzeko zubietara, elkar ezagutzeko, eta baita ere, nahi balima dezu, partiduren bat ikusi, segituan antolatuko dugu, eta, zure zeien naiz. Así que, besarkada eta musu haundi bat zuretzako. Haupa Carmen eta haupa Urdaneta. Agur! Bueno, Mari Carmen, Eskerrik asko. Zein ditu zeizu? Oso ona. Ondo? Oso ona. Hoi baino gehiago mezizu. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Plana baukazun bateako. Goizian Imanol Larreala ikustea da gaubian, aizterrazua, dantzapeixategia, trio kalaberakin. Motxa, Luzi eta Carmelo. Eskerrik asko. Hainbat gauza erakutsi, pasarte eta gutizi, irri fargoxo eta guzi. Urdaneta eta gonbidatuak, eskertu gabe norkutzi. Eskerrik asko guziagatik, ta bizipozari eutxi, ta bizipozari eutxi. Esan azar batek dio, herri txiki infernu handi. Ba, herri hau infernua bada, biba infernua eta biba zuek! Olor,